zaizu gartu ikuskizuna? Gaurko ikuskizuna oso politia izan duen, oso anitza, eta umeek parte hartu du, heldu askok, eta gero herritarrek askok hartu du parte, eta nik uste oso ikuskizun politia eta oso entretenigarria. Eta, mendakau lema, zer iruditzen zaizu lema? Zer iruditzen zaizu? Lema nahi gustatu zait, ez da hit, hola pixkat txalapartakin lotuta, soinuekin lotuta, eta guk hitzeite dugu bezala, gaituk eta gatxun. Eta neska mutilak ikustea, bai enekin da bai kakin, da pixkatik eire sarrera bat ematea. Eta, kilometroak egunaz, ze espero dezuzuk? Ze esperoten, naberregun polit bat ateatzea, naberregualditiak laguntzen, eta nik uste herritar guztiok edo gehieno bintzat parte hartuko daula, eta nik uste egun polit bat ateako dela, eta lortuko daula zehose ona.